Bihotz birikietako bizkortze baten simulazioa. Metro geltoki edo merkataritza gune batean, zure ondokoa zorabiatu eginda. Biktimarengana hurbildu, makurtu, haren sorbaltak gogorki astindu eta galdetzen diozu, ondo zaude? Biktimak erantzuten ez duenez, laguntza eskatuko duzu. Hurrengo pausua, kopetako kotxa maniobra egitea da. Jarri biktima hoz gora eta ireki arnasbidea. Horretarako, jarri esku bat bere kopetan eta beste eskuko atzamarrak masailezurrean, biktimaren burua atzerantz zemeki bultzatuz. Bularraldea agerian utzita, egiaztatu behar da bihotz geldialdia izan den. 10 segundoz bularraldea begiratu eta ziurtatu ez dela goratzen. Era berean, saiatuko gara entzuten eta sentitzen biktimaren ahotik ez dela airerik ateratzen. Bihotz geldialdia egiaztatutakoan inguruko norbaiti eskatu bat bira deitzeko eta desfibriladorearen bila joateko. Bat bi zenbakikoek hauxe eskatuko dute. Zure kogalekua, zure izena, zure telefono zenbakia eta zer gertatzen den azaltzea. Bitartean, jarraitu konpresioak egiten. Erreanimatzaile bakarra egonezkero, emergentzia deia egin baino lehen hauxe egin. Arnasa hartzen ez duela egiaztatu eta oso urrun espadago desfibriladorearen bila joan. Desfibriladorearen kokalekua ikurronen bidez adierazten da. Konpresioak onela egiten dira. Biktimaren bularraldea agerian utzi. Belaunikatu biktimaren ondoan albo batean. Jarri esku baten orpoa biktimaren bularraren erdialdean eta beste eskuaren orpoa aurreko eskuaren gainean. Besoek zuzen eta gogor egon behar dute eta perpendikularki bularra 6 zentimetro behera zanpatu konpresio bakoitzean. 30 konpresio inguru egin, 120 konpresio minutu bakoitzeko erritmoan. Bideoan agertzen da erritmo egokia. Desfibriladorea heldu bezain laster, piztu eta on tekla sakatu. Ipini elektrodoak pazientearen bularralde biluzian. Entxufaktu elektrodoen konektorea argi intermitentearen ondoan. Bihotz erritmoa aztertzen, ez ukitu pazientea. Desak egoera aztertu eta deskarga eman behar denala ez zehazten du. Deskarga eman behar izan ezkero, desak hauxe adieraziko du. Deskarga bat ematea komeni da. Aparatua kargatu egiten da. Pazientearen gandik urrun egon. Deskarga bat eman orain. Sakatu botoilaran ja, orain. Deskarga bat eman da. Bihotz birikietako bizkortzea egiten hasi. Desak deskarga ematea gomendatzen ezpadu jakinaraziko digu. Bihotz ritmoa aztertzen. Ez ukitu pazientea. Ez da komeni deskarga ematea. Pazientea ukitu daiteke. Errepikatu 2 minutuko konpresio zikloak gehi deza, pazientea esnatu, mugitu, begiak zabaldu edo arnasa hartzen hasi arte. Biktima suspertzen bada, segurtasuneko alboko jarreran ipini. Ipini zugandik hurbilen dagoen besoa angelu zuzenean bere gorputzarekiko. Erakarri urrunen dagoen besoa eta eutsi bere eskuari bere masailaren kontra. Tolestu urrunen dagoen hanka belaunaren gainean eta tire egin bere gorputza zugana. Bien bitartean, arnasbideak zabalik egon behar du beti. Minuturo arnasa hartzen duela egiaztatuko dugu. Posible bada, norbaitek bideratuko du larrialdietako taldea bertaratzea. Iritsitakoan, egindako maniobraren berri emango diegu.